bizitzen nahi naiz bakarrik dantzerten ikastetelako, hemen, dazkat, argazkitxo batzuk, hau nire anaiakin, John Lucas eta Broncanokin, odoli jargia grabatu genunen, eta hauek dia guazenekok, eta bainetzako oso garrantzitsua izan da, ze honekin batea hasi nintzen mundu profesionalen. Gaurko plana zer da? Klasea jun, ensaiatu, eta igual launekin egotean. Jada dantzertin gaude, eta dituztenekin aurkitu nahi zen. Iepa, kaixo! Lasaitza? Hemen entxeatzen dugu. Ikustezu hemen jarraitzetela, eta konpainiakin hau. Kaixo familia, Donostin gaude, eta justo hemen gaude kursalen, eta nere leku gustokoenetariko baten, dala Zurriolan, nik surfa itet, justo Rubi honekin, atxalde pasa hemen txingo dugu. Ale, agur! Agur!